Belen Arrondo naiz, jaiotzez Beasa Indarra, baina orain dela urte asko Gasteiza etorri nintzen, hain zuzen 1964an. Magisteritza egin nuen hemen, eta bertan gelditu nintzen irakasle bezala lanean, eta urte luzeak daramatia baita ere irakasle eta sindikalgintzan lan egiten. Hezkuntza da nire eguneroko esparrua gehien bat, eta hori da nire ibilbide nagusia, mugimendu desberdinetan parte hartu dut urte luze hauetan, mugimendu feministan, beste edozein mugimendu, beste gizarte baten alde egon diren mugimenduetan, parte hartu. Azken urteetan hori dena sindikalgintza oinarria bezala hartuta edo ikuspuntutik garatu izan dudan ibilbide izan da.